Kaixo launak eta haupa jaione, ongi etorri. Haupa, zer moduzeate. Ondo. Arrapatuet, zirauna, Arrapatuet, bai. A ber, zanpatu indet. Berez ez da zanpatu erra animalitxok, Ondo zaindu bardia. Arrapatu eta larretan utzi, ez da? Hori da, bazpare. Bueno, bikote, bigarren diskak inzatozte. Kaleratu eta tope-tope zabitzate, holtza-holtza. Bai, oso ondo. Egia san oso harrera politia okitzen nahi da diskoa, eta hori, osa, gaude kontzertuekin eta topera baita, jendea oso pozik, musikakin dantzan ikusten deu, así que oso pozik gaude. Eta zirauna zergatik, ieskorra zeate, o arriazpin sartze zeate, edo... Gure bai asko mugitzen gara, ordean igual lorti doa, tiroak apurtxu, Bikain. Bueno, eta bi etorri zeate, bi sukaldari honenak, ahotza eta gitarra, ez da? Baten ba falta da, hemen. Bate eskape da, bai, ziraunen moduen. Odun zirauna bestia diak jo. Zirauna, bueno, batzuta... Bai, faltazezkibu Oier gitarran, eta Mikel bajoan, eta gero Peio baterian. Así que, opa denoi, mendikan. Muxua handi bat, ziraunak. Sukaldari honenak ez dakit, baina bueno, ikusiko dugu. Bueno, hori, guantxi ikusiko dugu, zemuz moldatzen zer. Ondo? Bueno. Bai, soka ditzen dugu. Zo zengo dugu. Entxala de bat ingo dugu, ondo pasa, eta gero gainea, entzun ingo ditugu. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz pausun nundik noe biliko gehan, ba entxala hobiteko garean. Txitxirio entxala da. Eta hemen dazkau txitxiriok, ja egozita dauela. Eta gero ingo deuna da, gainuntzeko guztia, txikitu, ontzi baten sartu, eta gero parea gauza ingo ditugu. Hemen dakau, meloia, hemen tipulatxak, luzokerra, piperra, feta gazta, geresi tomatek, olibak, aguakate, zagarra, marrubik, eta hori da ingo dugu. Txikitu eta boltxo baten jarri. Eta gero, hoi, alinatzeko ingo dugu hemen. Alino gazigozo bat, da gaula, estilla, limoia, ospina, gatza jarriko dio. Botako jo martorria, olio pixkat, eta ingo dugu nahaztu, pixka ligatu, eta hori danakin alinatuko dugu. Eta hori gutxi balitz, geho gainetikan olio berezioa botako jo, ingo dugu nada, albakakin, peresilakin eta martorriakin, majau bat ingo dugu, gaineti bota, eta... Gusto, hemen freskagarri entxala da jateko. Ados? Da, etortzen nahi dela eta. Da. Bueno, eta azteko, a ber, nola banatuko ditugu lanak. Betu, niti pulatxak txikituko ditut, azteko eta behin. Eta beste alde batetik behitu bat, geresi tomatekin hasikoa, dana uretatik pasa eta garbituta daude, Vale. Eta beste bat olibekin adibidez. Vale? Venga, ba. Eta imango izut, hemen bola handi bat, eta dana bertara botatzen jungo gea. Oso ondo. Ados? Errex. Bikote, esan, Ziraun, nondikan atea hitz hori? Zenek atea zuno, nola aukeratu zen duten? Ba, historia badeko, Bai, Hemen txelabanak. Bai, lanari. Eta aldi horian mingaina eman, Haber aldeun. Ba, behitxu, hasi ginen talde moduen, baina ondino izen barik, eta jakin barik ondo nola joango zan, eta suertatu zan aukerie, berez eitzeko grabazio bat, argitaratzeko, baina, klaro, izen bat biergendun. Orden, ba, bueno, korrika baten pentze gendun dana, sorteo, apurete botazioa, taldekide batzuk posau, batzuk aserri hau, baina, bueno. Zemat nizen zeuden hor aukeratzeko? Asko, bakoitza bat jarri behartu, no, zenek aukeratu zituen? Ba, botazio zurten zan, lau baten kontra. Lau baten kontra. Eta guke ditzen gendun esan, gero elkarrezketatan konteu, kontra egon zanarek proposatu bala. Bera, zerretzeko apurtzu behar. Eta hemen esan laike zein zan proposatu zuna, zein izan zan? Ofizialki Ibon izen zan. Lehengo taldekido Ibaton ja ez da du jarraitzen, baina, bai, Ibonek. Bueno, eta bizi iraun, dizkan izena. Bai. Zergatikan bizi iraun. Bueno, ba, ideia pixkat izan zen, abestik eta iteakon, eta letra iteakon, esaten genuen, jo, ba, ondo hongo zen, itzeitean mezu batzui buruz, ez, ba, batzutan igual ez dianak asko komentatzen, o bakizu tabu edo izaten dianak, ez? Eta bueno, ba, gustako zitzaiguna bizirautea, ez? Ez galtzea batzutan baude horiek, ez? Tema batzuk, ba, igual esatu dela, ba, igual nire itona, nire monak asko itzitezun zerri buruz, baino,
igual gaur egun ez horren beste pixkat biziraute horrekin. Eta hor diator diskoan izena, eta gero baita broma bezala, kasualidadea Ziraunen bigarren diskoa, Biziraun. Orduan, bueno, gustatzen zitzaigun horregatik. Alegia bizirauten nahi dela, ez da? Hori da, ez da Bizirauten herrian sartu eta ez daula sartaiakin harrapatu. Ez, hori da, mezu positiboa betik. Ondo. Bueno, eta, zeatik ez, entzungo deu... Bakit bideoklipa bakazula, gaina dizka berriko kantuen batena, ez da? Bai. Zein da gehien gustatzen, zein erakutziko jo jendeai? Igual Floema kantu. Floema. Aitor Gorosabelekin batera grabatu duguna. Aitorrekin? Haupa, Aitor, nahusi. Guazen. Bikote, ze hona, eta ze ritmo jartzen dezuen, ez da? Eta Aitorreke harra ikutu mandiona, ez da? Aitorre kristona. Gainaz, kriston jarrera hona okizuna asiratik komentatu genionean, eta ezautu deu pertsona ez zela makina bat. Da, nola, nun ezautu dezue? Danaz izan, oindala urte batzuk, Gernikeko jaizetan jogendun beragaz batera, bueno, Zotagarrigaz batera, guretzako placer bat izen zana. Eta, bueno, horren arira apuruete beragaz berbetan hasi ginen, engendun kanto pentsetan berantzako oso aproposa izango zala, eta beran erantzun eitzela. Super jatorra, humile, prest, gugaz eitzeko, da esperientzize eta emaitze itzela. Egasen bai. Nik Aitorre ezautzet, hemen gurekin egon da Zukal Herrian, lenoti hori goltza gainen ikusi nion, baina ezautu nun zautan surfeiten. Beha ikustean bezala hain, hola, barrukua eta hain... Hoi etzigun komentatu bida. Surfista artista, bai. Ondo. Bueno, eta zuek, Gernikarrak zeate, baina zu jaionetza Bizkaitarra, ez da? Ni, por lo que sea, notatzea. Bai, iertze zaizu. Bai, ez Gipuzkoarra naiz, bai. Tolosa ingurukoa, hernialdekoa, eta jaiotzez lazkautarra, baina hernialden bizita urte askoan. Bain Gernikan. Goierriko odolakin, eta... Goierriko odolakin, bai. Ona, nire behasain odola bakat, Bai, bakit bai. Bueno, eta nolatan elkartu zinaten? Bueno, basikamente izan zen, nik Gernika bizitza etorri nintzanen, musika eskola apuntatu nintzen, eta gero Kalapitaka izeneko musika akademia bat dago Gernikan, kantu klaseak eta hartzeko. Eta, jaztira hon bazteon martxan orduako, Eta bueno, hortik ezagutu genuen elkar, eta hori, zira honen aldaketa batzuk egon zian, hori Ibonek utzizun taldea, eta nereak ere lehen abesten zunak. Eta, niko goan eukan proiektu bateako, beraiek ere bazebiltzan bila abeslari bila, eta gitarrista bila kasu honetan oierrekin. Eta holaxe, topatu genuen, da nik uste perfecto enkajatzen zula. Nola lotzen da hori? Asier, kastin bat itea, o hartu arrapa tamenga barroa? Kafe bat hartu. Ez hautu, kafe bat hartu. Eta ordaintzen badu barroa. Ordaindu zakit, ordaindu nun, Bai, azkenen ezagutzen ginen akademia teknik entzunan, jainek zelan abesteman, oierbe ezagune, eta, jakine kalidadi bat dauela, itzen zan, adostasunet, tranquil geratu, da. Eta bestek, bajua, bateria, beste gitarra, horiek bertakoak dira, onundarrak dira behaiek? Bai, Gernikarrak, indogu, holan Erasmus moduko zozer aldaketa bat, giputz bat hartu dugu, eta Gernikeko bat Giputxilandiara bidali dugu, bai. Errenterin da, bai. Peio errenterin bizi da, bai, aldaketa txoin dugu. Eta nola itituzu abeste, zenek komposatzeu, zenek moldatzeu kantua, zenek mariatzen dio gehiago, nola kudeatzen dezu? Bai. Horri biltza, nik uste pixka eta horrena ideiak taldekide desurdinen artean batzuk agertzen diala ez, idea semilla edo esaten dan hori. Eta gero egia esan hasibilida, bastante parte instrumentalakin eta bestiba badore oierrena guztiz, eta gero ahotsan aldetik, melodia eta letrak orokorren nikin ditut, eta letra konkretu bat dago zurispilo bakarra bestiana, koldo gestura bakinduna, eta hola, baina orokorren oso talde lan. Zer dijo aleno, melodia, gero kantua sartzen zaio, edo kantu bat zu proposatzen dezuta beak melodia jartzen dio? Normalen da, igual neuk kantu egin, jaion eripaseu, eta ez dakit telepatia dekogun edo zer, baina normalen berak ekartzen den melodize izaten daia amarrekoa. Ona. Bueno, eta esan dezuen bezala, Kolosalberkin abestin dezue, kolaborazio gehiore badaude, ez da, bertan? Bai, hori zure ispilu bakarra abestian, Bittersweetekin kolaboratu du baita, dala Bilboko neska super jator bat, eta artista bat tipak super ondo kantatze dugu, eta komposature bai. Eta plazer bat izan zen berekin eutare bai, oso ondo batea zan, abestia jendaire asko gustatzen zaio,
Eta hori, oso ondo. Puri-purian zaudete, gainera badakit, kontzertu pila ematen nahi zatela, uda ederra datorrela. Bueno, eta esan dezu, hernialdekoa zehala, ez da? Bai. Bizi zehala guain. Ez guain Gernikan bizi naiz. Gernikan bizi Bai, zara. bai, hernialdetik guain dela urtetxo batzuk jo nintzen. Ba, guain jungo gea hernialdeaino. Hola, ba. Hernialdeko ostatura jungo gea. Ondo. Eta abakandua prestatuko dugu. Entxalada abakanduana. Oazen ikustea. Eguerdion, Joseba, Jose naiz, hernialden gaude, ostatuan, eta gaur aurkeztu behar dizuegu nola lan iten deun hemengo jatetxean. Bueno, guain dela 7 urte hartu intzuten ostatua, Bobi eta berekidea, Rosko, bulgaro die, etorrin ziela, 8 urte gutxioro era, ikasintzuten sukaldatzen, parrillakin, eta aukera politia ikusintzuten hernialden hartzea ostatua. Eta ibilbide hontan, guain dela 7 urte, ni udaletxetik ateatzen hain nintzela, kasualidadez, aukera auki nuen behakin lan iteko. Bai egia da, hasi nintzela ikasketak sukaldaritzan ategorretan. Bueno, ostatua kokatuta da udaletxen azpikalden, 1757ko ustet erakina dela. Eurrezkoa, harrizkoa, Jesukriston bistakin. Bueno, ikuste die kuadro batzuk hemen ostatun pintauta. Diela emakume batenak askotan etotzezala honea bazkaltzea. Eta konfiantza maila altua zeukenen, komentatu intzion Bobiri adibidez, salgai jartzeko batzeuken aukera, hemen aurkeztea B kuadrok eta salgai jartzea. Guain dela uste urte pare bat hiltzala, Isabel, izeneko emakume hau. Eta ze gauza, daukeu kliente bat, frantsesa dana, askotan etortzeala, eta ja erosin ditula 3 kuadro behana. Eta beti galdetzegu behan gatiken, nola bizizan, edo zeatik ezagutze genuen, bueno, historio pixatu horrela zea bezala. Beste aldetiken ostatua funtzionatzeu herri taberna bat bezala. Eta gero aparte lan iten dugu jatetxea bezala, bereziki zentrauta parrillan. Bai arraiekin, bixigue, rodabailua, muixarra, aparte haragik eta daude, eta entrante bezala aukera oso handia, oso zabala. Eta aparte postrek etxen eindako denak. Da naizta mendiko herria izan, nola baita esategatik, etortze zaigu jende asko, emateko ez baina horiotiken, getaritiken, osea, zabaldu inda nik uste hemen indako lana. Eta guain pasako geha sukaldea, erakusteko nola prepatzen deun, hemen askor saldu iken dan abakandoa, itxalada. Esplikatuko izuet, zen ez da egunero ikendan gauza bat, etxean ikendan gauza bat, tarteka, hemen asko eskatzen digute, baina, jatetxe gehalako. Eta bai oso importantea dela, kasu honetan, abakando ondo tratatzea, eta egosi inbehar deunen, denbora kontrolatu ondo. Bueno, lehenengo pausoa, behar dugu egosi, abakandoa, 5 minutu 7 tarte hoi ondo kontrolatu, abakandoa gorrituta ateakoa, eta gero bai importantea dela urrotzan sartzea, pixat haragia askatzeko. Eta zuritu, lan gehiago mateuena, eta kontu ze handiago ginen behar dana, ez puskatzeko haragia, berez plater printzipala bezala, saltzen dugu, beti berdina izaten, baina bai esan dezakegu media bat, bai igual 6-7 abakando, saldu itzazkeula, normalen. Urtean zehar, ibiliko geha 100 baten, 120, hor baian. Jarriko jau azenarioa, tomatia, gauz gehiegi sartu gabe, zen ez dio ukendu nahi be nagusitasuna abakandoai. Eta gero, aparte, saltxatxo bat prepatuko jau, nun ibiliko dugu abakando naragia, sobratzeien puskatitek, nahaztuko dugu olio pixka batekin, ozpinekin, eta piper hauts gozoakin. Gatza pixkat,
eta ingo dugu batidorakin pasa. Aurkezpena egiteko, ingo deuna plater baten, haragia jarriko dugu, B formakin, burua, isatxa, hankak aprobetxatzeko, zen jendea gustatzen zaio hankak eta jatia, aprobetxatzea abakandon haragi guztia, eta gero ensaladatxo batekin, laguntzeko, eta bere saltxa onduan, nahi duena gibiltzeko, zapore gehiago emateko, edo abakandoren gusto gehiago eukitzeko, edo ja bakoitzan gustoa. Bueno, Joseba, ikusin dezu, zerraxa, eta mendian bakigu baita olako gauzak egiten, eta nahi dezunen hementxe gaude, Hernialden, urren arte, ondo segi. Aupa, Jose, eta gora Hernialdeko ostatua, Zeleko egarra, paraje bikaina, frontoia onduan, eta olako abakandua, Itxura erra. Itxura erra. Markoa. Besarka da handi bat, eta esan dakoa, urren arte, ikasteko zei ongo geha hemen. Bueno, gurian jarraitzeko, jarraitu berdegu osagaiak txikitzen, eta behitu, alde batetikan. Aguakatia, bitako zenek zurituko, hemen lagatzeizu eta zuek. Gazuena, hartu, batek bat, bestia bestia. Eta... Bueno, aguakate, zuritzeko goiara bat emango izu gero mamila teatzeko? Vale, sekula iriki aldek aguakate. Egin izan, ez. Ordon arrez. Baina, cambio. Ondo, esperientzia berrik, bueno, hoi. Nahazu azalakin da guzti, garbila da hobentzat. Nahazu iriki, bihotzak endu, txukun, lauki txikitanin, eta zuk hau irikire bai, lauki txikitan, da bertara gota. Eta nik fungo naizena da, gainuntzeko zagai bai, txikitzen. Eta aldi berian kontatu, bizira dizkan bertan, zeto batuko du, zenbat abesti daude? Bizira dizkan dauz, 9 abesti, saiatu gara ingoan diska luzetxo hau eitzen, eta, bueno, batez be rock estiloan mugitzen dire danak, eta saiatu gara estetika hori mantentzen disko esan zier. Aurreko diskoko estiloa mantendu, baina apuret indartzu hau, edo potentetxo hau. Potenteago zatozte orduan, ezta? Bai. Gutxioa esertako, ezta? Beti gehioa, ezta? Claro, ondira. Eta, adibidez, kanta batak bestiakin zer ikusi daka, jarraipena daka, edo ez daka kantu batek bestiakin zer ikusi gan? Bueno, hoi pixka moitzen da, esan deuna lehen ez, bizira hon izten buruan pean, ez? Bizira hon behar duten gai horiek. Orduan, lotura zuzena ez dakate perse esan ezagun, bakoitzak gai bat iburuz tratatzen du, ez? Badago bat, abiez poema, euskal kultura eta euskararen transmisioan inguruan, edo Murano, generación de cristal, edo aipatzen da hori, ez? Kontzeptu horri, pixkate kritika ginez, edo, bueno, badaude, hori gai importante batzuk, aipatzeko adianak, baina, bueno, ez daude, ez dute zertan lotuta egon. Eta, adibidez, inspirazio horiek nondik anateatzen dituzue, nola jartzen dituzue gai horiek edo hori zure eskusten dute jaione? Bueno, aipatu izan dugu, igual, gaien bat jorratu nahi dezue eta igual baten bat bai, baina egia esan orokorren bai izan da pixkat. Depende bizitzako ze momentutan zauden eta ze gai sortatzen dian, ez? Eta adibidez horrekin lotuta, badago abesti bat Anamiaren behaldea izena duna, eta hori sortatu zen, nire lagun batekin egon ginen kafe bat hartzen, eta zakizer, eta kontatu zigun nola, urdun gelditu zen, baino aborto bat izan zuen, ez? Eta gaizki pasatu zuen, zezkenen, hori, bai giztak, gorputz aldetik, gaizki pasatzen du, ez? Pertsonak, eta dolua psikologikoare bai. Eta orduan, bai patzen zuten, eske, dolu mota horien inguruan ez da horren beste hitz egiten. Eta orduan hortik etorri izan. Tabuak izaten dira azkenian. Hori da, ez? Eriotzari buruz, hitz egiten dugu, baino igual ez horren beste gauza batzu buruz, eta hortik dator, gaia, ez? Anamiaren behaldearena. Dolu mota desberdinoi buruz. Eta hola, depende pixkat bizitzan zerekin aurkitzezean. Zatizu batzutan jaione pasaintzea, jaione, pixka moztu, jaione, honei pixka gora, torri, Ze, gaian inguruan, ez duzu, bida, horri lotutare gertatu zen. Adiez, oierrek konposatuzun abestia, zer da errakasta horretan, eta gogatzen naiz, oierrek zatezula, baina ongo da abestin bat positiboa dana, ez? Ze, karo, ordenean ere ditugu konposatu, gero positiboak egon dia. Eta, garrazin ziren, eta esan benga, bai. Eta gaina, oier nahiko abestiaren musikalki nahiko positibo, nahiko animatua da esan dezagun, eta esan genuen, benga, guazen. Eta hori nahiko positiboa dela, esan nuke, ez? Bai, ezberdintxo da, letra aldeti behintzet. Hori da. Eta, kontzertu berritan aurtengo biran, zea izate, diska berri osoa aurkezten,
aurreko kantuak ebai, zenbat kantu jotzen dituzu, zenbat irautu zuen kontzertu batek? Ba, joten dugu gutxi gora bera ordubeteko kontzertue, eta hor joten dugu, bai, oingo disko barri osoa, aurreko diska osoa, eta karo, lehen aspaldi eskendu zen hainbeste kanta ukitzen, da igual bertxinoak eta hain biher gendu zen, baina gaur egun ja, badeko guzen kantakaz, saietzen gara gure repertorio propioa joten, eta bai, ordu eta pikuko kontzertu eskaintzen dugu. Eta, adibidez, diskak daraman kantuen hilara, oinarria edo jarraipena bata bila irua, kontzertuen berdina izatea? O aldatu dituzuen, moldatu dituzuen, nola kudeatzen dezu hori? Bai, hori aldatu itzen dugu. Apurel kontzertuen bai, saiatzen gara egotie dinamika bat, da igual, indartsu hasi, gero apuret bajatu, barriro errekupereu publikoan erantzun hori, orden diskoan zentzu bateko, baina kontzertuetan azkenen kantu gehi zau dauz, eta hor jolasten dugu apuret beste dinamika batzukaz, edo. Adibidez, hasiera eta bukaera beti izaten duen potentek izan berdiela, ez da? Diska berriko kantuekin hastia eta bukatzia jendeak ezautzen ditu lehenokoak, orduan, hor dakazue keskan bat, ez da? Berriak sartuko ditugu berriak indartzeko, baino igual jendeak abestuta gure atortze da gehiago ja ezautzen dituen kantekin. Bai, kasualidades, hasi eta maitxo itzen dugu diska sarrekoak. Bai, ez da? Baina adibidez, atara dugun kanta hau Floema Itorregaz batera, eske, igual ontxe bertan ezagunen izen lehik ez, erantzun oso ona jaso deu. Bai. Oida, igual biran hasieran ez, baina bukaerak hasiko esaten bukaeran hasieran jartzen, ja... Hori da. Gaina hor anekdota graziosoa da, ze justo aurreko jirako kontzertu azte genuen abesti batekin, gaur egun Murano dana, eta bere momentu, bazan instrumentala bezala, eta esaten, alko un abesti bihurtu ez, baina momentu hortan, goendik zan instrumental intro bat bezala. Eta kasu, kurioso dana da, lehengo kontzertua azte genula, gaur egungo diskoko abesti batekin jakin gabe izango zela, ez? Orduan, bueno, aldatzen jungea. Hemen, lana... Venga, lana imar dugu, beste izain behar da. Kasi alde, figatu alaiz nola indiken. Ez, honaz da borre de beste gozatzen. Bigarren urrengo nik hasi beharkoa. Bueno, pizka garbitu, tabla. Vale. Eta batek feta gazta txikitu eta bestiak luzokerra, bale? Eta luzokerra ingo deuna da zuritu, bale? Vale. Lehen da bizi zuritu eta gero mamila ja laukitxotanin da bertan sartu, bale? Oso ondo. Venga, zuen kontu hori. Hau nola garbituko eta kantu guztik. Hori, baietatxoa mendakazu, buelta bat eman, da listo. Kantu guztik euskaraz dia? Denak euskeraz. Denak euskaraz dia. Bai, betidanik egin dugu zendanak euskaraz. Entzate zuen izunez baten bat edo gazteleraz, inglesez, dakit, gaur egun koreano, zain famatua dian abestiak. Imagina, koreanoz kurioso izango zen, desde luego. Ez da gure planen artean, ez? Oaingo zentzat. Osa, ber, argi dau, gaztelaniaz ingelesez eile, ba, aldo zelapurrek egizau zabaldu edo urruna ura behitxu, baina, azkenen bertakoa gara, bertako antzako egiten dugu, da uste dugu gure hizkuntza zaintzi garrantzitsua dela kulturan, bai. Ondo zio hori. Eta, adibidez, bira honetan, Euskal Herretik kanpo kontzertuik emango zue? Atea bihartzeate edo nola da panorama? Guaintxo momentu enten ez da plana, baina, por lo que sea, norbait interesauta dalima dago, gu superpozik invitazio jasotzeakin. Urguneta hartu, eta venga, bidea luze batin, eta, baina, eskin hartu berbada, moldatuko zeate, ez da? Moldatuko gara, nio, problema gabe. Gure taldie bada Euskal Herritik kanpo leku askotan, zedekogu oitxura bat dela gure pegatinak jarti, eta hainbat eta hainbat herrialdetan dauz ja hortik jarritzen. Bai, Así que igual jende turismo haitzen doinen topeko deuz. Ados, ondo. Bueno, bikote, hemen itzein da, ia dena txikitu deu, Bai. Bueno, eta bikote, esan dezuen, adibidez zutagarrekin holtza partekatu zen dutela, ez da? Bai. Ze beste euskal taldekin nola ibilizate partekatzen? Partekatu dugu Zetak egaz, partekatu gendun bebai Janus Lesterregaz, Zuagaz, egon gara batzukaz, bai? Bai, aurreko urtean egon ginen Zeit Festen horrintzuten lehiaketa bat, ez, talde txikitxok edo parte hartzeko eta bertan jotzeko, eta horre, azkenen festival handi baten zaude, jende ezagun pilo batekin, ez? Baina baitare hasi berri zien batzukin, eta gero gure geunden, eta hori kriston politia izan zen, esperientzia politia. Eta, ze gustatzen zaizu, hola, holtza hunditan, edo gaztetxetan, edo taberna txiki baten, alde guztietan ibilizate, edo... De todo ite deu, tabernatan guztua gaude, azkenen zoze txikigoa da, eta jendea gertuko dakazu, baina gero holtza hunditan eoteare beste esperientzia bada, ez? Azkenen jende gehiago dago, edo irikigoa da lekuare bai, moitzeko ere leku
goioak azu, eta, bueno, bi gauzotan guztotek. Hor gauza desberdinak entzun izan ditu, zatik batzutan esatea hori da, taberna txiki baten, hor leku txiki baten zaudetela, hor petit komite esatean bezala, baina jendia belarri jendakazu, hola, eta jende oso gertu, eta batzutan, igual, lasaiago sentitzen zela, holtza hondi baten, baina zurtzako lekua dakazu, eta ez daude behaiekin, ez dakit, segun nolakoa zean, ez da? Baina batzuk urduriago igual jarriko ja onduan dakazula taberna txiki baten, ez holtza hondi baten baina. Ala izan. Bueno, nervio aldetik ikustet ondo moldatze gala. Egia da, igual sentsazio ematen dizuna desberdina dela, baina nahi pertsonalki adibidez bai gustatzen zait gertu ikustea jendea, ze ikusten duzu, eta adibidez bain disko berriaken gaudela eta hori, ikusten duzu nola erreakzionatzen duen jendeak, baina gertutik, ez urrutin, bale, dantzan daude. Ezik eta igual aurpegia nola aldatzen duen, edo ezak zer jodezu eta ostras, eta hori sentitza ere polita da. Hombre, handietan ebai, baina gertutasun horren nahi bintzate... Bai, politxea. Eta kurioso da bai, eszenatoki handizetan jende gehiago aurrien, askotan intimidade gehiago deko zule. Zezuk esan dozunez, todeko zu igual kontaktu zuzen hori, orden, bueno, ikuste zuan jendarte bat, baina ez begi batzuk igual. Ez bere alentu baten, alerik jazta. Hoi da. Bueno, eta balda olekuen bat esatezuna nahi neain iritsi hemen jo, edo leku plaza berezien bat, edo holtza berezien bat gustatuko zitzaizuna bestan eutia. Bueno... Edo zein. Herriko festatan, nahi pertsonalki, Gipuzkoa tortzea pixka gehiore, asmoa bak agorra berre lortzen deon, iparralde noiz ere esperientzia bat eukideo eta ilusioita igolako kontekstu batea jotea, edo festilan batea, azkena fest ere hor dakagu. Bueno, hainbeste ideia, baina, bueno, azkenan oso irikia gaude. Torreko dia eta danakin aurrea, ez da? Hori da. Bueno, bikote, bagoaz beste erreportai bat ikustea, ia dena txikitu deu, gero meloia txikituko deu eta bi ospinetakoak eta olio berezia prestatuko deu, baina jungo gea Amaian gana. Amai estudioera eta erakutsiko dugu sukaldeko neurrik eta gauza berezik. Beti ikasten gaude behakin. Kaixo Joseba, eguardion, ezautzen eazteia, Amaia naiz, Amai estudiotiken, hemen askoitiken, eta gaur ikisiko deu, zein dizen sukaldeko neurri egokinek. Sukalde bat diseinatzeakun, lehenengo pentsauko duna da, ze altura dauko duen sukalde hori erabiliko deun etxeko partaidik. Orduan, azkenien hemen jakingo deuna da. Badibez, ni bezala txikixe zeatenak bat 60 azpitiken, bat 80 ez daxela asko pasau. Normalin oin estandara bat 82 ingurun dabil, baina hori ez deu intentauko operatzi ze bestelak askibiko gazuk aldatzeko orduan. Pisketa altuo, bat 70, bat 80 ingurun dabiltzenak, zokalotiken pisket zokalo altu ipiniko deu, eta hor ja, bat 84 zentimetro ingurun ibilalko gineke. Eta ja, bat 80 baina altuo dizen jendintzako, ja, altuek dizenak benetan, bat 86 zentimetro aiauko gineke. Hor zerrekin jolaztuko deu, beti zokaluki. Altzarien neurrixe normalien beti huela eukiko deu. Guk adibidez lan haite dugu asko, 84 zentimetroko altzarixekin. Horrek permititzeiuna da, 6 zentimetroko zokalota junalizetie. Zokaluk erota txikixo egixe da, emango iula, zalako altzari o etxeko beste altzarien zentzaixo gexo. Eta beti, espazio irikita guzen hortan, zaiatzen aigeana da, zukaldiek ez, goxotasun hori eukitzi eta zokaluek, goxotasun hori, zokerota zokalo altu, eixa, pixketa otzo bezala geratzela. Orduan, 6ko zokalaukin hasiko gineke neurri estandarrak iteko, eta geroia zokalu altzatzen hasiko gineke. 8 o 10ko zokalutan. Kontuten euki berdeu, alturie behitzen azte ganin, entzimera baten atzenin ez da hola bakarriken altura bat. Azkenin dauke dula arrazkan, da arrazkan berak gauzela baitare. Eta ez, kazulak eta garbitzakun hemen berak egingo deula. Eta, plakan goraka. Orduan, pentsau berko genukena da, zein ez zukaldatzen gehiago, nola zukaldatze deun, azkenin ez zukaldin askotan pertsona bat baino gehiago tegalako, eta altura bat baino gehiago onlaikelako. Orduan, entzimerin alturia aukeratzeakun, altura ezberdinek baldin mazke dugu etxien, kontuten hartu berko genuke hori. Adibidez, ni txikixena ez, eta hau da 82ko alturen, ez? Orduan, fregadera tortze baldin manaiz, nik komodo nahoz, atzenin nenaiz hainbeste makurtu baina jute baldin manaiz plaka, hemen kasuliek alturea undixe baldin mauke, nahi kostau ingozat
barrun da ona ikustie. Orduan, pentsau erkot, ze alturetako kazulaki bihiko juten, eta, komodo ingo zaten alture hori. Kontuten euki berreko beste neurrixe izango litzekena da sakonerak. Minimo berditeu sakonerak, pareta apoiaute baldin mauke eusukaldie, 60. Eta, irla motan baldin gaude, 80. Baina betire jolastu edo sakonera ezberdinekin. Hemen azkenien, kontuten euko deuna da, zenbat entzimera geratzakun sakoneran arabera. Zukalde oso txikixe baldin mauke du batzutan, 60 jarri berri, 65 jartze du, ala kajoieke bai, almazenamentu pixke geixokiko. Eta ezin deuna aztu da, zukaldie laneko toki bat ala. Hau da, mobitzen egongo geha zukaldin zier. Orduan, ibilbidiek oso garrantzitsuek die. Minimo beti 80 zentimetro lagakoiteu ibilbide inguru danetan. Ala jakingo deu, bi pertsona kruzatzen ondare, ibilbidie ondo bestuta daukeula, nahiko toki izango deula. Dana alde baten baldin badao, 80 nahiko izangoa. Gauz bakoitze alde banatan baldin mauke deu, hor pixket jokatzen hasi berko genuke. Bateze jakin berko genuke gure atzin beste pertsona bat egongo litzeken. Hau da, arrazka eta plakie aber dauden bat bestien kontra. Ala baldima, bai berko genuke behintzet 110 batea igual igotzie. Azkeneko aholku bezala kontuten eukiko dugu baitare tauretin alturak. Ze jende askok tauretik aukeratzitu bakarreken estetikoki behitute, eta ez da fijatzen ze alture daukeben. Eta beti lagakoiteu tauretin eserlekutiken entzimerako azpirea, 25 zentimetro. Normalien, zukaldetako erabiltzeien alturia izetea 65 inguru. Hori beti kontu neuki, altu gixe euki berdozten bestela. Joseba, gaur ikisi deu, zukaldien neurrisek oso garrantzitsuek dizela. Eta urrena berriz hemen ongo aholku gexokin, Amai Estudion askoekin, eta bestela bitartien jarraitu Amai Estudioko sarietan. Eskerrik asko eta urren arte! Hau, Amaia, eta mila esker. Ze ondo, Zenbateak uste egun, gu beti hemen, bakizue, beti ez da zukaldi aldatzen, baina aldatzen danean, dakinen baten ajun, gauza txokun jarri, eta hola, eroso biliko geha. Eskerrik asko, eta hurren artea, Amaia, bezarka da hondi bat. Gurian jarraitzeko, betu, txitxiri bota, meloia moztu, eta inbiar deuna da, ospinetako gazigozua, eta zuk ingozu majaua, bale? Asier, betu, majaueteko, hemen da gau. Gatzal hori ja, eta botako dituzu, bai, albaka, martorri eta peresilan ostok. Sustarrak ez bota, bale? Ostok bota, botako zu gatza desente, eta frikzio inberdezu, frikzio eta golpeke eman. Papilatxu bat biharrezu, holtza gainan iotza izenian bezala, eurrian, bale? Eman eurra. Eta zuk bestalde ingozu, ospinetako gazigozua. Gazigozua zergatikan, gatzare bai botako jozulako, estilla eukiko ulako, gio, bisitasun emateko eukiko ospina eta limoia, bale? Eta gero martorria txiki-txikin da botako deure bai, bale? Lenda bizi, zuko batea, gero hemen ospina, modena, dakau hemen estilla, eta martorriko ostokateko ditugu eta txikitu ingo dugu, bale? Ekin lanai eta nik hau mosten jugo naiz, meloia kasu honetan. Zenbat osto edo botako guz hemen du? Ia danak ez ninduke esan, baina bai, peresilia honen erdila, albaka erdila eta martorria hau guztik. Bale? Bueno, bikote, eta hau ez da zuen ogi bidia, ez da? Aztelenetik ostiralea beste zerbatitan ibiltzen zeate? Bai, beste zerbatitan ibiltzea, bai. Zertan ibiltzen zeazte, zehazki? Bai, ni oain dela gutxir arte ikerketan ibili naiz, doktoretza inun biomedikuntzan, eta gero postdoktoretzan egon naiz pare bat urte eta erdi, minbizia ikertzen. Eta garrantzitsua. Bai, eta sistema immunea eta hori. Eta hori, oain dela gutxi hasi naiz divulgazioan. Zientzia divulgazioan eluiarren, así que, hortxe, baina zientzia munduan betire. Bai, Ni bai. Eta orduan ze horro beti, buru belarri eta... Tentuz, gumiarko zehorrea lanea, ez da? Bai. Bai, buru belarri eta kontzentratuta, eta betire buru asko erabiltzen danez, ez,
Ondo loin da, ondo tortzea, jutea batzutan gutxi goite du, baina... Eta nola izatea hainbeste kontzertu eta hainbeste zeatate, nolak ateatzen zuten bolo aiteko. Ba, ez dakitegia zen. Batzutan bastante lokura izaten da. Baina, bueno, organizatzea da asuntoa, eta hori, azkenen ba, konstiente izan da, ez? Oaingoz bintzat ez gala honta dedikatzen esan dezagun, eta deno da kaula lana... Ba, hori, Ogi bideo bat, tekinak ateatzeko, eta hau... Ba, bueno, extra bada, baina... Oaingoz bintzat. Bai, hori da. Eta, zezan behar nizun, adibes, ensaiatu noiz ensaiatzen zuen, noiz ateatzen zuen denbora ensaiatzeko. Ba, galdera oso, na. Kostetan deu, azkenien eskara danok Gerniken bizi bez, jaionek esan dena, bakotza bere ogi bideeko, bere lan eta historizek, da kuadretik kostetan dazko, baina, bueno, saiatzen gara tartetxoek ataraten, asteburuetan, eta purrete entzaietako. Normalian asteburutan ensaiatzen zuen, bai, asteburuan zuena ibiltzen zate, eta... Bai, ez doak hau kontzertu berezi bat o loke zea zerbaiteatik, normalean asteburutan errexena izatea gutzako. Eta guen biran sartuta zautene, ia ikusetenez, asteburu guztietan dakazue kontzertua, bai. Oan, ja, hortxe saiatzen dezue, ja. NBA-koak bezala, ja entrenaturez. Bai, konbalidatu iteiteu kontzertu batzuk ensaion batekin, baina, bueno, ia da, azkenen grabatzen ibiligan ez estudioan, eta ja nahiko trillatuta azkaula bestiak, eta evidentemente ensaiatu beharko deu. Baina, oaintxe gaina gabiltzala promoakin eta, bueno, hortxe. Zoze gutxi goaiga, baina, bueno, fresko dakau. Bueno, Asier, eta zein dekire ogibidea, zertan ibiltzeaiz musikaz aparte? Ba, ni musikaz gainaz, irakaslie, lehen eskuntzakoa. Bai. Eta, bueno, ganera purete oiko eskolatatik kanpo, ze nau Busturian dauen ingurumen eskuntza zentro baten. Hanan ikasliek datozen, ba, lauga bat pasetan, da, bueno, ingurumen eskuntzan ikasten, eta, bueno, ondo pasetan, bai. Ondo. Orden hortxe ibiltzen, az. Gustora, eta... Hor, ze, bai urte guztien, guain udaran oporrak hartu dituzue? Bai, udan guk oporrak hartzen daguz, geroan udalekuek eta itzen dire. Tospinez hemen un txorreta gota. Ostra, kizon txorra gota jote, ez? Oaina indeu. Bixi garriko da, ez da okudu Oaina indeu. Zondenik, hola izangoan neurria. Ez da okudu ikan, lasai. Digo, dana ez tegura biliko, digo, ez tila baitana gota, bale? Eta olillo ez nazutana gota, bale? Ez du, dana, ez da izartzen, oia. Zientzialaria, experimento gaitzen. Experimento bai, hori da. Innovazio behar da bizitzan. Ondo, bueno. Orduan etxeatzea aspertzen, eta beste musikeroen ogibideak zer dia? Zer danetik handakazue, taldian edo zer? Dexente irakasle, eh? Bai, irakasle nahikotxu gauz, plagatxu bat gara. Mikel Bajujolie irakaslia bebai, Oier beste gitarra jolie bebai. Eta Peio informatika munduen dabil. Ondo. Bueno, eta estudiotik angundela gutxi atea zeatela, ez da? Diska horretara zuena, nun indezue hori? Arratzu nindeu, Gernikatik oso gertu da herri txiki baten, Korturrek estudioan, Jon Urriola beitiakin, eta aurreko EPA-are hor garbatu zuten, aurreko ziraunek. Eta oaingoan ere oso guztua ibilizian ez berekin, oaingoan ere hola aukeratu genuen, da oso ondo. Estudioan esaten due horre mareatzen duela batzutan, ez da? Zeba, mareatu? Batzutan, hor profesionalak izaten dira, musikorazko pasatzen dira, eta orduan behin ikutua ematen dute, estudio bakoitzak bere profesionalitatea jakusteko, ez dakit zuek gehiagin mareatu zuen, o zuek area juntzaten, guk hau horlea zen nahi dugu. Ez bereziki, ez? Beti aldatzen da, baina onerako azkenen beste pertsona baten iritziz beti da ongi etorria. Eta gainera diska hau pase da 3 estudiotatik. Orden eukidugu zain bat iritzi, eta zuek. Dana ibaretz izan, eta gona esunak engeldigo, ez da? Bueno, protestetan dago. Kejatzea bai. Ez, osea, berez nahiko landua eramatitu abesti, ja, orduan gure idea nahiko garbia da, gero ja, horrezatzu, baizu, zeatik ez da, eta konbentzitu dugu, segura nahiko zeakea, ideia garbikoak. Ondo da. Baina, ondo gulertu beha elkarren, jasan, ez da diskusioik egon. Ez oso guztu. Ez da gutxi, eh? Ez da sinisten, baina, bueno. Ez pentsa. Ondo. Bueno, a ver, zemuz azte horrekin. Asier, zemuz. Listo. Vale. Olillo bota aldiozu. Ez diot bota ezer. Venga, txorrota bota. Bazpare zuri utzizutzea, ber, kriston txorra bota behar. Gatzare bai bota hola mordoska bat. Mordoska botakot. Bai, a ver, nola di joan hori. Zan ikuste zu hau. Oso ondo. Eta behin, behitu, emango izut, errexago botatzen juteko olilloa. Guain hori ligatu inbehar dezu pixkat. Hori denaztu. Txorrota bat, eta guain hori dena ligatu. Eta harrapatzen du nian, beste hainbeste. Eta hola jungo aiz botatzen pixkat, bale? Eta zuk horrei bota berri osuna da martorria txikituta. Nahazu guain, jau, hemen txutzi. Bai. Martorria hartu osto guztik. Bale. Eta labanakin txikituko dugu. Txiki-txikingo. Bale.
Bueno, eta diska noiz kaleratu zen duten, zatekan aurten izan da, baina olen orte bukaeran, noiz izan da zehazki? Ez, aurten. Aurten bertan. Bai, maiatza hasieran izan da. Zazpian, noitzak zazpi. Bai, azkenean lusatu zen grabazio prozesu, baina, bueno, nahi gendun ganora zein da ondo, eta maiatzak zazpi kaleratu zen. Atera da. Eta kantu hauek, diskan aurkeztu baino lehenuo, holtzan ateratzen dira, aurreko kontzertutan erakusten dira, o ez dira erakutsi egiten? Bai, Sorpresa bezala usten dira, diska eta gero erakusteko. Ez pentsa. Osea, jungean ez komposatzen, aurreko urte osoan zehar ibili ginen komposatzen, eta ateatzen zan abesti bat, pare bat, eta esaten jo, zengo deu, kajoian gorde bat. Ja, pixka jakiteko ere jendean feedbacka eta jotzen genituen ez, kontzertuan. Eta orduan jungea, pixkana banaka sartzen, ez? Ola, aurrena bat, gero benga, guain beste pare bat, denak ez ditugu jo inoiz aurreko kontzertuetan, ze, bueno, azkenen horrin genune bai geldi txikitxo bat, hori da. Baina batzu bai probatu genitun, pare bat edo probatu genitun bai. Bueno, hemen itzein da, ia dan aurratu deu, Vale, hemen zeuden belarrak. Hau, listo. Olilua bere lekura. Hau ere, bai? Gatza bota diozu, ez da? Gatza bota jot. Horri ere, bai? Bota beste txorrata, xeo. Bai. Bueno, bikote. Kuse gitarra karria zuela. Bai. Hauta Javirin beti gainen daka. Gainen daka, bai, normale bintzat. Zuk ezin dezut, esan. Ze kantu joko dezue? Ba, prestatu dugu bertxino akustiko txubet, Floema kantuena. Lehen ikusi dugun bideoklipena. Vale. Bera. Bikain. Ba, ez dakit. Esku garbitu, txukun jarri. Txuro, hau bota ingo duena, ja, bukatzeko. Bota bertara. Oso ondo. Haure, ni txukun duguet, honeire, hau. Inberreko lanak inda utzi da. Olako, zele zukaldatzeu zuen jaietan, o txoko agote zatenian, Ba, Etxala errakin goitu zu, ez da oso sukaldariko, bueno, ez pentsa. Normalen tabernatan faldu, eta zaitze, txoko nagoendik ez dugu probatu. Nazu eskuk erraskan garritu. Bai, hobeto, ze. Hobeto. Komodo, gingo. Txukun ibili, hau nea xebotako deu. Vale, haure garbitu. Eta irrikitan gaude ba. Nahe zuenian, martxan jarri, eta ni aldiberian ingotena da, ba, hau, alineatu eta plateraratu. Ados? Oso, ondo. Ados? Hemen, platertxo bat hartukoet. Hasi nahi zuenian. Sustraiak zuten bai, emaloraldia, garai bateko gina, herri guztiak ekina, gure kultura loratuz euskera izan zen erregina, dantza kantana jabina, usadioak 2000, biharkoetan pentsatuz gorgoan egiten duzina. Ez etzazu aztu, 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 etzazu aztu, Ona, bikote, ona, Ez dakit talde guztiakin bat izango, baina bideo bakarrik juteko moguan, eta bete dozen lekota, Bueno. Sukaldari batekin, bale? Hombre, hori beti. Bueno, hemen elkarrekin indeu entxala da, eta Ziraun taldeko bikidiak. Urrengo kontzertuan noretak kasu, nun ikusiko zaituztegu? Ba, ustaia zikeran joko dugu Gerniken, gainera formatu akustikoan bebai, aldatzeko apurtxuet, eta gero aste berdinen errekaldeko jaizetan bilbon. Bueno, eta bestela, Ziraun jarri, sare sozialetan, da hor Instagramen, zintzilikatuko zu, ez da? influencerra gehiata. Eskerrik asko bikote, eta eskerrik asko zu ere bai. Eskerrik asko.